magikoan. Autobus magikoak hortzadarra egin du. Zergatik dira hortzadarrak gorriak kanpoaldetik eta moreak barrualdetik? Kombinaziorik politena da. Begira, aurrena gorria, gero laranja, horia, berdea, urdina, eta azkenik morea, zoragarria. Bai, baina zergatik daude beti horrela? Hortzadarreko koloreak argiaren uhin luzeraren arabera eratzen direlako. Azalduko dizuet, gorriak du uhin luzerarik handiena eta moreak laburrena. Aizu, Arnold, noiztik dakizuzuk horren beste kolorei buruz? Betidanik, harriak eta koloreak ditut nik gogokoen. Ba nire hortzadarra izango da denon gauzarik kutxunena. Zein hortzadar, Carlos? Koloreak behar dituzu hortzadarra egiteko, ez gozoki paperak eta linternak. Paperek argia koloreztatzen dute. Esna zaitez, Carlos. Kolorea kolorea da eta argia, argia. Zuk eta nik bezala, ezer gutxi dute aman komunean. Nork esan du? Neuk esan dut. Horrela ez doa, signora. Horrek uste dut dena dakiela. Ea, argi zuriak zelofan gorriarekin, argi gorria ematen du. Hori ederra espada ez dakit zer izango den. Ze gertatu zaio nire marrazkiari, gorri bihurtu da. Ondatu egin duzu, Carlos. Ez dut ondatu, politagoa dago horrela. Baina nire ikerketen arabera, hortzadarrak onelakoak dira. Begira. Tira, Dorozian. Zergatik begiratu behar duzu dena liburuan. Gainera, nondik atera duzu liburu hori. Purpura da. Inork ikusi aldu onelakorik. Ez da purpura, morea baizik. Purpura, morea, argitu zeure burua. Bai, oraintxe bertan. Horrek asko argitu ditu gauzak, ez zaizu iruditzen? Zer da zarata hori? Guazen begiratzera. Mugi kakati haulak. Baina Wanda, ezin dugu hor sartu. Andereño Kizkurneren gela da hori. Ez zaitez beldurtia izan. Gainera gure beharra badauka zer. Oh, izugarria! Gure andereño makinetan aditua da. Tira, tira! Beste bueltatxo bat gehiago. Hori da! Zu ere hortzadarra egiten ari zara, ez da? Saiatzen ari naiz, Dorotian. Kolore bakarra falta zait. Opaita zue sortea. Arrosa eta sakar gorriak ditut. Hortzadarra osatzeko urdina behar dut. Ispiluan sartu? Eta irten. Ikusten alduzue izpi hori. Arraina, arraina! Jo arrain urdina. Hori da. Ez! Begi urdina falta zait. Ez dut inoiz osatuko hortzadarra. Arraio, ez dut sekula olako txampon makinarik ikusi. Mila esker, Ralfi, neuk egindakoa da. Zuk egindakoa? Muskiren aholku zuzenekin, jakina. Ikus dezakezuen bezala, argi zuriarekin jokatzen da eta ez altzairuzko bolekin. Argi zuriarekin? Alaxe da, Phoebe. Egun ez daukagun argi arruntari ematen zaion beste izen bat da. Izpien panoramika bultzagailuari sakatzean, argi zuri sorta bat bidaltzen da makinera, eta horrekin hortzadarra osatzea da jolasa. Itxaron, zaude pixka bat. Hortzadarrak kolore desberdinak ditu. Nolatan ateratzen dituzu argi zuritik? Galdera bikaina egin duzu, Kixa. Beste jokaldi bat geratzen zait saiatzeko. Apustu hortzadarreko 6 koloreak piztu baietz. Eta irabazten badut makinak euretzat. Eta galtzen baduzu? Muskik eta biok egin dugun makina hau, eraman egingo dute. Laster itzuliko naiz. Esan dizuet gu beharko gintuela. Nahi duzu laguntzea, andereño? Ez dakit zertan lagun dezakezun zu, Carlos. Kolorei buruzko jolasa da hau. Eta zuk ez dakizu ezer kolore ez gogoratzen? Eta zer, argiari buruz badakit eta argi izpiekin jolasten da. Bai, baina hortzadarreko koloreak lortu behar dituzu. Kolorea behar duzu, ez argia. Argia! Kolorea! Nahikoa da. Birraitona Lincoln Douglasek esaten zuen, lez?
Kontua ez da arrazoia izan, ala ez izan. Makinetan jokatzen jakitea baizik. Autobusera! Andereño, nik zera, oraindik ez dut amaitu nire harrizko hortzadarra, eta pentsatzen ari nintzen, posible den, ni hemen geratzea. Hemen geratzea? Bai, gera zaitezke, Arnold. Lotu alak eta prestatu esperientzia koloretsu baterako. Eramaitzazu, muski. Etorri hona, Arnold! Egunetik egunera arraroagoa. Andereño! Zein da egitekoa? Jokaldi serio bat jokatu behar dugu, Carlos. Eta zu eta Dorozian harturadun izango zarete. Ni? Horrekin harturadun? Ez zait ideia ona iruditzen. Sartu barrura, muski. Iruditu zaidan hori ikusi dut benetan? Argia ikusi duzu, Arnold. Begia! Ezin dut sinetxi. Nora etorriko eta txampon makinaren barrura. Nire irudimena da, ala barrutik jokatu behar dugu saio honetan. Entzun arreta zaurrak, ikusten markagailua? Jokaldi bakoitzean 6 argi izpi dituzue, hortzadarreko 6 koloreak pizteko. Orduan, zuk jo eta jaurtiko duzun izpi bakoitza, begi hoietako banatan sartu behar dugu. Hori da! Liburu purpuran ikasi duzu hori? Ez, Carlos, eta morea da. Berdin da. Beno lagunak, sakabanatu! Sakabanatu? Oraindik ez dakigu nola jokatu behar dugun? Ekitea da ikasteko modurik onena. Beraz ernegon jokaldian aurrak. Eta ondo pasa argi izpiekin. Hortoa aurrena! Akortu! Ikusi alduzue hori, koloretako izpiak azaldu dira abian. Jokoan sartzeko ezin dut motelago bidali argia. Benetako argia bizkorregi mugitzen da ikusi ahal izateko ere. Baina nondik ateratzen dira koloreak? Ez duzu sinetxiko ikusten ez baduzu. Begira horra, errepikapena ikusiko dugu kamera geldian. Argi zuria harrapalangora joan eta izpiluan islatu da. Gero prisma zeharkatu du. Eta hortzadarreko kolore guztiak azaldu dira? Ikusi espaduzu ere, Dorozian, koloretako argiak atera dira prismatik, argia berak kolore desberdinez osatua baita. Bai, markagailu hau txik ikusten dut nik. Esatea aztu zait. Koloreko argi bakoitza kolore bereko begian sartu behar da. Urdina urdinean, gorria gorrian, ez da zirraragarria? Koloreko argia hor barruko gauzetan joka mantendu behar duzue, kolore bereko begian asmatzen duzuen arte. Erraza da esatea, Arnold. Tira, pentsa dezagun. Argi zuriak izpilu horretan jotzen du prisma zeharkatu baino lehen. Izpi gorriak izpilu honetan jotzea lortzen badugu, begi gorrian sartuko dugu. Baina, Andereño, zuk uste eskolan txampon makinetan joka dezakegula, alegia, zer esango du zuzendariak? Arau jaunak? Ez daukazu horretaz kezkatu beharrik. Bai, gauza guzti ez kezkatu beharra daukat. Atera nahi duzu argi hau, Arnold? Nik? Baina... Andereño Kizkurne? Ordua alda dagoeneko. Itxaron. Ez ba... Arau jaunata... Andereño, zer egin behar dugu? Tira, koiz da oraindik. Entretenituko zenuke pixka batean? Nik? Zoaz, Arnold! Pentsa zer gertatuko den bestela honela ikusten bagaitu. Kaixo, Arau jauna. Egunon, Arnold. Non da Andereño Kizkurne? Beno, ba... Ez oso urruti jauna. Ba, laster itzultzea espero dut. Bai jauna, berehala uste dut. Beno, goiz nabil eta itxaron egingo dut. Itxaron? Bai, beno, primeran. Prez haudete? Bai, Andereño! Badoa bigarren argizpia. Itxaron! Ea hemendik igarotzen den. Jarri izpilua! Argi gorria begi gorrian sartu da. Den, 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 den.
zerbait gertatzen altzaizu. Ez, jauna, ondo nago, jauna, din. Eta orduan zergatik ari zara dingaka. Ez dakit batzuetan aritzen naiz, baina ez dakit zergatik, din. Nahikoa da, Arnold. Zergatik atzeratu ote da Andereñok Izkurne? Beno, Dorozianekin ari zen argiari buruzko ikerketa bat egiten. Behar bada liburutegian dago. Ideia ona, Arau jauna. Guazen liburutegian dagoen begiratzera. Lan bikaina, Arnold. Beno, aurra, gu geure lanera. Ongi da, Andereñok Izkurne. Ikusi alduzu argi gorriak nola zeharkatu duen tomatea. Eta ispiluan jo du. Eta etxean sartu da, bete-betean. Gauza bera egin ote dezakegu laranjarekin. 3. argizpia, orain txirtetera doa. No, argi laranja desagertu eginda. Nolatan? Baina berdeak aurrera jarraitu du. Ondo, aurrak, berdea etxeratu duzue. Baina ez alduzue laranja esan. Onartzazu utxegitea izan dela Dorozian. Utxegitea? Horra ez da inolako utxegiterik egon. Mil esker, Andereño. Ongi da. Zortea izan duzu berdearekin, baina zer gertatu da laranjarekin? Nire lagun Maria Aukerak esaten zuen lez, lehenengoan arrakasta izan ez baduzu zergatia bilatu. Errepasatu egindakoa asan. Izpi laranjak izpiluan errebotatu du. Irusta berdea jo eta desagertu eginda. Baina izpi berdeak irusta hori xebera jo du eta ez da desagertu. Begi berdean sartu da. Barrura! Izpi berdea, irusta berdea, begi berdea... Andereño, guk gauza berde bat ikusten dugunean, ez da bai izango gure begietan argi berdea sartzen delako? Alaxe da bai, Dorozian. Bete-betean asmatu duzu. Ea ondo ulertu dudan. Argi berdeak irusta bezalako gauza berde batean jo eta gure begietan sartzen denean, guk berdea ikusten dugu gauza hori. Baina argi laranjak irusta berdea jotzen duenean, desagertu egiten da. Ederki laburtu duzu, Carlos. Izpien panoramika bultzagailuari erakiteko ordua da. Zaude, Andereñok Izkurne. Zatozte lagunak, 3 aukera besterik ez dauzkagu hortzadarra osatzeko. Beraz, 2 argi batera sartu behar ditugu edo galduta gaude. Zer moduz laranja eta urdina? Ondo doaz elkarrekin? Laranja eta urdina orduan. Eta gogoratu, argia datorrenean, izpi bakoitzak kolore bereko zerbait jo behar du islatzeko. Arrain urdina prestago! Lastima gauza laranja eta urdin gehiago ez egotea hemen. Gauza urdin bat ikusten dut. Zer, nire jertxea? Ez alda ba urdina. Ba orduan zu jarri hemen eta izpi urdina onantz datorrenean, zugan errebote egin eta begi urdinean sartuko da zuzenean. Baina... Bidali argia, Andereño! 4. argi saioa badoa. Argi laranja, fruta laranjara! Laranja kolorea markagailura! Kontuz urdinarekin! Ai, bala, nora joan da? Argi urdina desagertu eginda. Autobus horiak gomazko karameloa balitz bezala irentsi du. Esan dizut ni, Carlos. Zerbait urdina behar da argi urdina islatzeko. Hori ere liburu purpuratik atera duzu? Ez, neuk ikusi dudalako dakit. Eta azkenengo aldiz, liburua morea da. Araba, Arau jauna. Arrain bat urdina da argi urdina baino ez duelako islatzen, eta hori iristen delako gure begietara. Zuk uste Andereñok Izkurne urdina balitz? Andereñok Izkurne ez da urdina eta ez dago liburutegi honetan, Arnold. Sentitzen dut, 10-etakoa galdu dut. Ideia ona, Arnold, baliteke kafetegian egotea. Eta baliteke nik arazoak izatea. 4 argi sorta eta 3 kolore hortzadarrean. Lorpen distiratsua da. Segi horrela eta makina hau gurea izango da, gurea bakarrik. Arau jaunak eskolatik bizitza osorako bidaltzen ez pagaitu behintzat. Mugi gaitezen. Beno, zein da plana? Beste 3 kolore bakarrik falta zaizkigu. Horia, urdina eta morea. Baina gogoratu 2 argi saio bakarrik ditugula. Saiatu urdinarekin. Ongi da, baina saia gaitezen horia ere lortzen. Eta oraingoan, ea argi horia autobusean islatzea lortzen dugun. 5. argi sorta jaurtitzeko prest.
Horia eta urdina lortu ditugu! Arraioa. Hemen ere ez dago andereño Kizkurne. Ez alda harrigarria. Baldakizu zer den harrigarria, Arnold. Zu kolorei buruz horren beste jakitea eta andereño Kizkurne non dagoen ez jakitea. Itzul gaitezen zuri ikasgelara oraintxe bertan. Denok borroka postuetara! Barkatu, ez zenuen ba esan nahiko kolore postuetara. Egizu esandakoa, Dorozian. Purpura falta zaigu jokoa irabasteko. Ongi da, andereño, jaurti argia! Azkenengo argi sorta, hortzadarraren ordua da. Dorozian, zure ganadoa zuzenean! Aupa, juhu! Aupa! Osatu dugu! Jokoa irabazi dugu! Eta dena zure liburu purpurari esker. Morea, Carlos, morea! Zuei esker, saioa irabazi dugu. Autobusera. Beno, Muski, goazen hemendik. Muski, saiatu goraka. Oiene, ene. Ezin dugu irten. Txampon makinako umeak izango gara betiko. Sentitzen dut gehiago lagundu ezin izana. Nik irekiko dut atea. Eta ez alduzu joan nahi erizainaren bulegora. Ez, mil esker, Arnold, ondo nago. Andereño Kizkurne? Ai, zer egin behar dut. Andereño Kizkurne? Hor barruan altzaude. Arau jauna da! Ez kezkatu aurrak, bere ala nator. Orain zer! Egunon, arau jauna. Esan dizut laster itzuliko zela. Denbora izaten dugunean, laster hitzaren esan nahiaz eztabaidatuko dugu. Arnold, nire gelan utzi ditut kolorei buruzko apunteak. Ea ateratzen dizkidazun, konforme? Bai, andereño, oraintxe bertan. Lagunak, zer gertatzen da hor? Ezin dugu irten! Entzun, argi bihurtuz sartu zarete hor, modu berean irten beharko duzue. Bai, Arnold, jeinu hutsa zara. Argi zuri gisa sartu garen ez alaxe irten behar. Autobusa argi bihurtu behar duzu berriro, Muski. Kontrola galdu dugu! Kontuz, Muski! Arraioa, prismatik igaro zarete. Eta prismak 6 koloretan bereizi gaitu. Hortzadar biziduna gara. Nola aterako gara hemendik? Muskik argi zuri bihurtzen bagaitu hemendik irteteko moduan izango gara. Arrazoi duzu, Tim. Baina seikostuta egongo zarete. Primeran! Neure saskibaloi taldea osatu izango dut! Dorozian, zure liburuan ez aldu ezer jartzen. Itxaron pixka bat, prisma horrek koloretan bereizten badu argi zuria? Ze gertatuko litzateke prisma berriz zeharkatuko bagenu? Agian berriro bat egingo genuke? Prisma zeharkatu? Plan ona iruditzen zait. Ongi da, Muski guztiak, entzun. Nik, guk hiru kontatutakoan. Nik fliperrari eragingo diot eta prismarantz bidaliko zaituztet. Eta orduan zuk argi bihurtuko gaituzu, ulertzen? Denok prest? Aurrera! 1, 2, eta 3! Atea, Arnold! Bagoaz hemendik! Zer izan da hori? Askatu ditut kolorei buruzko apunteak. Eskerrik asko, Arnold. Askatu dituzula? Zer esan nahi duzu horrekin? Badakigu, andereño! Hortzadarraren kolore guztiak argi arruntean eskutatzen dira. Prisma bat zeharkatuzkero bereizi egiten dira. Eta beste prisma batez elkartuzkero, argi arrunta lortzen da berriro. Honen bestez, argi zuria kolorez beteta dago. Eta badakigu nondik datozen koloreak, argitik. Koloreak aipatu dituzuenez, lortu alduzu hortzadarra osatzea. Zeren lortu espaduzu, makina hori nirea da, nirea bakarrik. Zuzendaria alda makinaren jabea. Beno, osatu duzu hortzadarra ala ez. Egia esan behar badizut, nik ez dut egin. Asko sentitzen dut. Denok egin dugu. Ezinezkoa egingo zitzaidan nire ikasleen laguntzarik gabe. Eta horrek...
Txampon makina ez dela nirea esan nahi du? Bai, baina nahi duzunean etorri eta jolastu. Benetan, jolastu dezaket orain? Bai, dudarik gabe. Eskerrik asko, Andereño Kizkurne. Barkamena eskatu behar dizut, Carlos. Koloreak argitik baitatoz. Nik banekien hori. Beno, orain badakit. Aizu, horrek margolan haundatzen dizu argi gorria bakarrik iristen zaiolako. Horra, orain kolore guztiak dituzu berriro. Purpura ere bai? Morea da, Dorozian, morea. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa! Autobus magikoa! Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa, mesedez! Erantzun autobus magikoa! Bai, autobus magikoa ekoizlea naiz. Asko gustatu zait kolorei buruzko saioa, baina ezinezkoa da horra saldu duzun bezalako txanpon makina edukitzea. Argia bizkorregi mugitzen da. Konforme, saiestu egin dugu arazo hori, baina argia moteldu izan ezpagenu zuk ezingo zenuen ikusi. Dena den, ez dakit Carlosek linternetan jarri dituen koloretako paperoiek benetan funtzionatzen duten. Dudarik gabe, koloretako paper edo iragazkiak bezalako gauza gardenek atelana egiten dute. Beren koloreko argiari igarotzen uzten diote eta besteak blokeatu. Hene, hori izugarria da. Nik ere probatu behar dut. Agur? Mila esker deitzeagatik. Autobus magikoa, hortzadar koloreko gidaria naiz. Kaixo, kolorez eta argia zorren beste hitz egin ondoren ez diozu erantzun kixaren galderari. Nola egiten du prismak hortzadarra? Arrazoi duzu. Kamera supergeldian erakutsiko dizut nola funtzionatzen duen. Argia kristalean sartzen denean, moteldu egiten da pixka bat. Ez horren beste noski, baina bai argiaren koloreak, kolore bakoitzaren arabera desbideratzeko baina. Desbideratze horrek banantzen ditu koloreak hortzadarra osatuz. Ulertzen? Primeran, haizu, loratekiko mangerarekin hortzadarra egin dut, baina zurean baino kolore gehiago ikusi ditut, nolaten azaldu dituzu 6 bakarrik. Arrazoi duzu. Hortzadarrean, gorritik morerainoko kolore guztiak daude, baina jendeak gehien ikusten dituenak bakarrik erakutsiko ditut. Ziur argiarekin funtzionatzen duen txanpon makina egin dezakezula. Zuk uste, Bai, hartu laser izpi indartsu bat. Jaurti argiztia, arrapalan gora, eta helburuetan jo. Zer deritzozu? Arrazoi duzula. Mila esker deitzagatik. Hau bai dela ederra, muski.